Elkartea da Taupaka, disciplina artístico orotako sortzaileak hartzen gaitu bere barne, sorkuntza lanak sortzen dituztenei lanak sortu, argitaratu eta zabaltzeko baliabideak errazteko zenbait kidek gure lanak argitaratzeko elkarte baten beharra ikusi genuen. Musikara mugatzetik urrun, sormen disiplina artistiko orotara zabaltzea erabakitzen dugu. Disiplinen arteko elkarlanak eta harreman loturak elkartea bera sendutuko duelako. Oraingo soiliz musikariak egon arren, laster sortzaile gehiago batzea espero dugu. Krisi ekonomikoak kultura astintzen dagoela sinestarazi nahi digute enpresa handiek, horren aitzakian pirateriaren aurka jarri dituzte beraien arma guztiak, kultur zaletuak lagun beharrean etxai izango bailira bezala tratatuz eta beraien aurkako legeak eraikiz. Bitartean, diru publikoz lagundutako lanak jabego pribatuzkoak bihurtzen dituzte, eta telebista eta errati kate publikoetan, erakusketa, areto publikoetan, irentziarazten dizkiguten momentu oro, iragarkien tartean jarritako bideoklipen edo tabanku batek antolatutako erakusketa batekin, ez bada, egunkari ezagun batek babestutako poesia errezitaldi batekin. Guzti horretatik bi ondori bateratzen ditugu. Bat da, kulturaren privatizazioak dakarren desdemokratizazio kulturala, hau da, edonork eduki kulturaletara sarbiderik ez izatea, ekonomikoki gaitasuna dutenei mugatzea, alegia. Eta bestea, eduki kultural alternatibo eta kritikoei ateak izten zaizkio, kulture neutralak eta aseptikoak bultzatuz. Taupaka, sortzaileen arteko indarmetaketa bat da, elkarlaguntza eta auzolanean oinarritutako funtzioaz, funtzionamenduaz, autogestioan oinarritutako proiektu berria, elkartearen parte diren sortzaileen lanen kudeaketa, ahalik eta osoena autokudeatzea da helburua. Lanaren hasierako ideetatik publikoan aurkesterako prozesu osoan lagunduz. Erabakidanak sortzaileon esku geratzen dira. Sormen lan erabat baldintzatu gabeak eratuz. Sormen lan horiek argitaratzeko eta aurkesteko baldintza duinak bermatzeko lana burutuko duen elkartea. Sorkuntza lanak aurkesteko zirkuituak eratu eta jada martxan daudenetan elkarteko sortzaileak kokatzeko ahaleginak egingo dira. Era berean, sorkuntzarako propio ziren espazioan berreskurapenean. Uste dugulako kultura musika baino gehiago badela, eta gu kulturan inziditu nahian gaude, eta hori lortzeko, disiplina ezberdinetako sortzaileak ere izan behar ditugu gurekin, beraien egoera, beraien arazoak, eta bueno, pizkat konpartitzeko, ezagutzeko, eta denon artean, bueno, saiatuko gara, soluzioa ematen dauden gaur egun dauden arazo hoiei. Hori, azken finean Taupaka ez da bakarrik musikarion elkarte bat, baizik eta sortzaileon elkartea. Orduan ez gara musikara bakarrik mugatu. Gaur prentzarako egin du aurkezpen moduko bat, datozen egunetan eta hilabeteetan sortzaile ezberdinekin jarriko gara harremanetan, izan aldira antzerkian murgildutako sortzaileak, edota argazkilaritzan, edota marrazkian, edota idazleak, sortzaile mota guztietako beraien gana joango gara, eta beraiekin konpartituko dugu pizkat elkartearen helburuak eta prest baldin badaude, baina oraindik lan horretan gaude, sortzaileekin hitz egitea, eta hori da gure helburua. Momentuz hilabete hauetan da Taupaka eratzea.